zerrenda honetan 6 lanbide idatzi ditut, bai. Ez dira urte berrirako asmo berriak, baizik eta lanbideak. Eta dira, zuhiltzaile, lorezain, dantzari, apaiz, arakin eta txerri zikiratzailea. Ai ama, a ber, banijua. A ber zegateatzean. Bat, eskerrak, zuhiltzaile, ondo. Asko ikasi biharkoet, martxan jarri biharko naiz, baina eskerrak, eta iten dantzari edo apaiz tokatu. Ai ama. Bueno, guaitz, azteko eta behin, ongi etorri, zer moduz? Ederto. Ederki. Bueno, niemen ibilin hau, dadua bota eta ber zein goten aurten. Zuk zure lanbidea etzen nola aukeratu, baina ia, ez da? Bai, kasualitate handia izan zen. Bertan, linean lerroan itxadoten aberse karrera hartu, argi aukinoan ingenieritzaren bat, baina lagun min bat atzean, da berak izausten, etorri nirekin arkitekturara. Da, bertan lerroan aukeratu neban, azkeneko momentuen. Katxila. Eta gaur arte, ederto, posik. Eta gaina goxatzen, eta gaina gure ondareak zaintzen, eta bertako baserritan lanian, da gogotxu, ez da? Bai, hori hartzen dut erronka pertsonal eta profesional moduen, eta, bueno, sukaldatzen moduen, guretzako ondare bat gehiago mantentzea, erronka bat gehiago, ez? Eta apurka, aber egiten dugu zen platekoz. Eta, ugaitz, sukalden zemuz moldatzea aiz? Beitu, sukalda maite dut pilo bat, baina nahi baino eskazago, traketzago. Bueno, nik bai, gure baserriketa, baina goendik anestiat batera altza, gora, Bueno, elkarrekin ingo deuna ikusiko zu, horburu krematxo bat, foie grasakin, eta kurruskari pare bat, eta aldi berien asko ikasiko dugu, asko, adi lagunak. Bueno, lagunak, eta guaitz gaztelu, garatuko izet pausuz pausu, nondik nuen biliko gehan, errez eta biteko garaian, bale? Bueno, esan deun bezala, ingo dugu horburu krema bat, ingo ditugu horburua garbitu, txukun jarri, ez gehiagi beltzteko, ingo duguna da limoia dakatemen, ura eta limoietan usten deu, mantentzeko bere koloria, zeatikan, bueno, gero ingo duguna, behin egosita gero, gurina esnegainakin, gatza pixkatekin krematuko deu, eta gure plateran oinarria hoiz izangoa, horburuen krematxo bat. Baina, horburuak egosiko ditugu saldan. Saldetan sartu baino leheno salda aberastu ingo dugu. Zeratikan, ingo duguna da, ikusi zuen, hau, atan gibela da, atan gibela bertan egosiko dugu, lehen da ingo dugu iriki, benatxok eta atea, txukun, egosi txiki bat eman, ateako dugu, eta gero ingo duguna da horrei, gatza, piperra, kiribilduko dugu, eta hotgailuen sartuko dugu, eta behin hotza da honian, hor, foa prestatuko dugu, mikuita. Eta salda hortan, ja, foa egosi deula, ja, zapore dakala ja gibelana, ingo dugu horburuk bertan egosi. Vale? Gio, hor ja, dakau, alde batetik krema prestauta, mikuitare bai, inda, eta gero kurruskari pare bat ingo ditugu. Ingo duguna da, urdaia espikoa sartaian, mantxo erre, kurruskari gelditzeko, eta horburu hauek bai ingo ditugu txukundu, xerreta moztu, eta oliotan prejitu. Oliotan prejituko ditugu, fin-finak, eta, hola, pare bat kurruskari jarriko izko gure gaurko platerai. Ados? Itxura garanta. Bikain. Hau esan da, lanian hasiko gea. Sekula garbitu alditu, jan dituzu horburuak, jan bai. Jan asko. Eta garbitu? Gitxi. Gutxi, bai. Bape. Venga, bateak utziko inola itean, bale? Bai. Baitu, hau oso fibratxua dia, kanpoko ostu hauek. Bai. Orduan, bildurri gabe, hartu, eta kendu. Bai. Batzun mordoa kentze joe. Ez da inbeste kendu biharre bai, Hemen jazten gian nien nola pixkat horitxuagoak ikusten, ja, xamurra azten da. Orduan, iten deuna da, kendu hori horiek topatu arte, vale? Eta behin, hola da kaula, hartzen dugu ja hemen zuri gailua, eta zuritu jau, bildurri gabe. Buelta guztin zuritzen dugu, vale? Eta, buelta guztin zurituta da kaula, bi gauza ingo jogu honi guain. Ipurdi aldia moztu, pixkat, eta puntxarea da moztu. Eta ikusiko, hau, behitu ze koloreakan. Hola lagatzen badeu.
Eta pasatzen badia, 3 minutu, beltza jartzea. Orduan, beltza ez jartzeko, ingo deuna da. Hemendikan, limoia pixka moztu, hola, behitu, xerra pare bat, vale? Ontzi baten jarriko nik urakin, limoia, eta bertan botatzen jungoiz, vale? Hartu. Venga, hau nire kontu, bueno, hori zure kontu barkatu, eta ni jungo naiz gibela egosten. Lasai, vale? Eta aldi berian, kontatu bihar digu, bueno, bakit arkitekturan, baserri jakiten, zu gaina gaztelua bizen aukita, ze gazteluen bato altza aldezu, oendik ez. Bai, ez gaztelu galtzau, ez, gaztelu konpondu. Konpondu bai? Nahiko araba alden, bagabiz, horre, portilla aldien, ozio bai portilla ondoan dago gaztelu bat. Zeten bura gutxin, ja, bai. beltza gazten, barroa sartzen deu, gaur ondo mantentzen dira. Bueno, hobeto behintzat. Morika, bagabiz araba aldien gazteluekin, araiako gaztelu gagoz orain egiten, konsolidatzen, gero hau ozio aldien bai beste gaztelu bat konsolidatu barri, da nik uste lan interesgarria dagoela portilla aldien gazteluaren balio jartze lanak egin dugu, 11 urte, 12 urte hau izango da, da urtero ekintzaren bat egiten dugu, gaur egun ja bizitatu alda, badago pasaleku bat, badago paisaia ikustetu era bat, orain eran 1000 urteko zelan bizi ginen ikusteko aukera, proiektu eronka polita izan da hori bai. Onda. Zautzan eba da, gaztelu bat nahiko polita. Ondartza onduan, Bai. Ez da inzarra, Ez da inzarra. Aiala ditzen da, gure gaztelua, arginan honotarren jatetxia, eta ez dazka, inbeste urte. Baina, bueno, hoi beste egun bateko. Hori beste egun baten, barrotik ezagutu beharko. Hoi da. Bueno, eta, zun nundakazu estudioa, edo... Ba, bueno, guk estudioko Bilbon, unibertsitate ondoan, unibertsitateeko irakasle nazo bai. Orduen berta unibertsitatean egoten gara batzutan, eta gero asko, estudioan. Estudioan, guk dedikatzen gara eraberritze lanetara, eraikin historikoak, baserriak, gazteluak eta bar, gero jasangarretasunera, ez? Egin dugu eraikin deskonektatuak, eraikinak energi gehiago generatzen daudenak konsumitzen daudena baino, eta bueno, horre bi erronka dekoguz. Eta gero... Zuen espezialidadia da, eraikitzia utzetik baino berreskuratzia. Bai, baina era jasangarri baten, esan egot, eta erosotasuna da bermatuz. Esan egot, ez da baserri zar baten traketz bizitzeko aukera. Aldrebez, baserri horreri etorkizun natural gaur egunera moldatu, ez da? Gaur egungo teknikarekin eta gaur egungo kalidadeekin, eta bar, incluso gehiago, auki aldu baserri batek beregaz. Baina, bueno, unibertsitatean ondoan jarri ginen, gure ikerkuntza, sinestagulako ikerkuntzaren aplikazioan. Guk ikertzen dugu eta ikerkuntza hori aplikatzen dugu. Eta hori ikusten dugu, mediku baten moduan, ez? Geroz eta gehiago jakin, gure espezializazio horretan, orduan eta gazteluak eta hobeto mantenduko dugu. Eta hori da gure apur bat gure erronka. Bikain, egia esan, bai, eske, a ber, erabilerare bai asko aldatu da, ezta? Leno baserri baten, baserri bazan, bizitzeko eta bertatikan bizitzeko, behian animalekin, goian gambarakin, gaur egun jendek ez du larretan hainbeste laniten, hainbeste zagar biltzen, batzuk ez du ez da zagar egiten, ez da alei biltzen, ez dakit babarrunanak, beste gambara hortako izatezan, eta gero behian ikullua beti, ez da hori zala kalefazioa, ez da? Bai, hor dago esan dozuna, ez aldaketa erabir aldaketa handi bat. Beraz, baserri guk bieratan ulertzen dugu, gauza bada baserri bizitza. Bai. Da besta, baserria eraikin moduan, ez? Da lehen eraikina bera, 15. mendean horra ziren edo, eraikuntza bat sortzen hasi zirenien, etxe bizitza fabrika guztia batera goteko, horren eraikuntza handi bat behar izan zen. Konturatu, baten euskal honen paisaian inguruan 40.000 baserri inguru. 40.000? Horren dano batera, sare bat, elkadura sortzen eta moten, elkarbanatzen, bakoitzak 5 bururekin, 8 bururekin behirekin, nahiko sare potente aukiten genuen. Claro, industrializazioan etortzen da industria nantzadoa jendea izten duguz baserrek alde batera, eta guztutze lan potente bat. Eta familike bai txikitzen diala, alegia, ez da? Leheno baserrin, beti aitonan monaen bat, etxeko helduen agelditzen zan familikin, umek, aurrak, azken nien baserri bat zeon prestatuta, ez dakit, dozena bat lagun bizitzeko, eta gaur egun 2, 4, eta kiston katxarro zarrak, ez da? Bai, meia egia da, hori holan izen da... Katxarro zarrak negetzen, ahondiak, bai. Jo, 8 metro karatu, 700, 900, familie bat entzako. Beotu inbierda hori bai, ez da? Bai. Txukundu, eta garritu, eta mantendu. Dinotxut, gaur egun inori ez dutzu harritzen baserri bat nekazal turismo topatzen badugun, edo museo, edo landetxe. Baserrek jakin dugu egoera barrietara egokitzen erabilera aldetik.
Eta hori izena guretzako, arkitekto gero zelan ikusten egon gara, ber zelan egin aldogun hori, baina berez Euskal Gizarte jakin deuz kasu batzuk eguneratzen. Altzatzen az? Oso ondo aiz. Hemen nabil, a ber, ez da namin gehiago kendu, edo ez? Pare bat gehiago kendu, hori laino iritsi arte, pixkat. Oso ondo. Zena zulez, badazpadan. A ber, geho haure gero eta enbesteko idu, ez? Hauek egozin goitugu, geho birrindu goitugu, eta geho ikusten badeu fibra gehiagiak ala, iragatziko goitugu, eta listo. Ez dago kuiduka. Baina, geho ere bai, esan desuna, ze garrantzitsua dan, berotasuna mantendu, materialonak sartu, ez da, bueno, lehen oitezala bai egurrezkoa, harria, baina gaur beste berrikuntza asko daude ere bai, ez da, eta egoin behiak ez daude horrazpin, beroiteko, zuare ez da inbeste pisten, ez da? Hor bai dago gauza desan dozuna, ez? Gutopatu gara eraikuntza aldetik, arrizarrekin, egur oso sarrekin, 5 urteko horrekin, eta hor dago sendo. Sendo. Danak ez, baina sendo... Sasoian moztuta, ilargia ibeira, ondo lehortuta, ez da? Hori da. Eta horrek ondo dago zenak esaten eguna segaitik ez dugu mantentzen. Imaginatu azken zu etxe bizitzan gustora egotea, baina eraikinak bere historia kontatzie 5 urteko bizitza bat. Osa, Elisa meino zarragoa dire basari asko. Eta kiston pena emate gora, dana bota, eta hemen hormigoia jarri, eta bestia, eta... Horko sentiminetik gatoz, egin daigun danon artean, mantendu aldan hori eta merezioen horrek, eta guazen egokitzen lanik eta erarik eta txunkuren jasangarrien, eta gauzak aldatu behar den aldatzen dire. Baina batzutan esaten da igual, garestio ateatzen dela oitia, mantentzia, berreskuratzia, ez bota eta berri jaltzatzia baino? Beitu, da ez dago zertan. Gauza da, asko zerrezagoa erekin barri bat egitea, sarrari apurka konponketa baino. Eta hor da asko, hor teknika asko behar da, eta, bueno, zenbaz, sistemak egokitu, baserriak emondozkun horretara. Da, bueno, hori da zehatzen garena. Eta, nazkenian, zein da zuretzako adibidez hemen Euskal Herrin dagoen, abeitu, bi utzi behar ditugu gero fregitzeko, hemen txauden bi horiek, eta bi hauek garritu ingoitu gure bai. Zein da zuretzako Euskal Herrian dagoen eraikuntzaik dotorena, elegantiena? Jo, babitu, izan gutxu, ez dakitzu desaten. Esan aldutzutena da, baserri zara baten eraberritze egoki bat oso txukun ikusten dutela. Ez dakite, etorre alda txilaleku berak, niretzako ikusta eraikin zar baten, gaur egungo museo baten, disfrutatu alizatea, eraikuntza interesgarri bat topatzen dut. Ez dut ikusten horren beste, ez naz arkitekto famatuen oso sale, esan dut gauza extravaganten aldekoa. Usto gauza txiki herrikoi txukun eta sensibleekin, sentikorrekin, auki aldu guzla, kasu interesante. Eta hankasartzik gauntik jena, hor zen gozera, sartu nazo saltza baten, min bak bizarek mote beste mine, deko guzla planteamendu batzuk, Zorrotzaurreko Irlan, Abandoibarran, eta horrelako lekuetan, bapaten gauzla baserriari begire, eta borratu dugula gure memoria pilo bat, grua gorri bat itxita, edo, ez dakit, memoriari batzuan sentikortasun falta nabarmena igartzen dut gizartean orokorrean, Gero, Gernika inguruan bizita, apiriak 27 bombardaketa gogoratzen dugu oso ondo. Baina ez deko bombardakaren astarnarik herrian. Eta hori apura faltan tomate dutzen, ez? Hori, apiriak 27 baino, segaite 28an ez zaindu, 29an bai zaindu, ez? Hori ikusten no gehiago falta edo... Bai, askotan niten duna dana zuntxitu, gainetik ez dakize gauta, bestia, eta venga. Eta ez ditu lagatzen gure... Saltza berdia ezin duken du. Saltza berdia ezin duken du. Saltza berdia gaz, aldinen beste goza asko, ez? Hoize, hortik. Hortik bat. Bueno, hemen, behitu, egozi txiki bat eman, desei meio lehenu guztiz, atera inbiar dugu, egozi dugu, koipi atea zaio, baina guztiz ez zaio atea ber koipia, bestela eserrekin gelditzen gara. Ia dana, koipia bai dago. Behitu hemen, xamurra dago, biuna, gatza piperra gota, eta kiribiltzeko ezin hobe. Bueno, eta... Hau aurreatu deu, hor burua garbitu ditugu, eta ingo deuna da, lehen da biziko erreportaia ikustea jungo gea, bale? Ederto. Bueno, jungo gea, Real Union tabernara, Irunen dago, eta hor buruekin beste errezeta bat prestatu igue. Guen bengeltu gea hau ostutzen, eta hau, bera botako dugu. Guantxe arte. Eso, Joseba, ni Markel naiz, eta hor Irunen gaude. Reunion tabernan. Eta errezeta bat ingo dizu dago, así que venga, guazen barrura. Tabernan nire itatxik hartu zuen dela 60 urte, 24 urte zituela berak. Eta hasieran bere anaiekin eta amarekin hasi zen, taberna hau irikitzen.
Siera batean, hemen zauden Real Union klubeko, futbol klubeko bulegoak. Eta berak izena mantendu zuen, baina gero bere taberna montatu zuen, ez du ez da ikusirik. Gero nire irasi zen 16 urterekin hemen lanean ere bai. Eta 6 urterekin hartu zuen ja, taberna ontako mandua, eta ni 16 urterekin hasi nintzen ere pixkanaka, eta 4 urte beran dago konturatu naiz bastante gustatzen zaila, eta aukeratu dut, desizioa hartu dut, honekin gelditzeko. Orduan orain sukaldaritza ikasten hasi naiz, nire aitaren pausoak seitu nahi dut, eta espero dut nire bidea ona izatea. Arrakasta gehien duten pintxo eta razioak hemen dira kalamarrak, txerri belarria eta torrezna. Torrezna adibidez pantzetak hartzen dugu Soriatik, eta hemen labean jartzen dugu 220 gradutaren lehenago, eta gero moztuta frijitu ditugu. Guk egiten dugu lan asko eguneroko bezeroekin. Bezero horiek aspaldiko bezeroak dira nire itatxeekin tortzen zianak jadanik. Gero, semeak, biloak eta generazio desberdinak etortzen hasten dira. Eta ere ditugu iparraldeko zonako bezeroak, ez dira egunerokoak, baina betikoak dira, eta askotan astean bitan edo etortzen dira, beti astero. Eta orain dizuet, arrakasta duen beste errazio bat hemen gure tabernan, hasi que guazen itea. Gaurko egunean, alkatxofak eta belute ingo ditugu. Hemen denboraldiarekin egiten dugu lan, eta bastante ospetsuak dira hemen, eta oso erresa daiteko. Erabiliko duguna da, baratxuria, olioa, irina, egositako salda, perejila, gatzatutako urdaiazpikoa, eta alkatxofak. Errezeta hoiteko, alkatxofak garbitzen ditugu. Garbitu ondoren, oxidatzen delako eta beltzen direlako, sartzen ditugu ura limoiakin. Hori egiten duena da, ez beltzea. Hortik pasatuko da, egostea. Alkatxofa horiek etortzen dira tubelatik, mejana ditutakoa, eta horko barazkiak bastante ospetsuak dira ere bai, kalitate oso honezkoak dira ere bai. Alkatxofekin probatzen hasi ginen, eta ikusi genuen ondo funtzionatzen zuela eta jendeak gustuko zuela. Orduan, denboraldia dugunean, beti pentsatzen dugu alkatxofenetan, eta ezinbestekoa da platera hau gure tabernan egotea. Hortik, azkar sartu behar dugu ura izotzakin. Kokzio hori mozteko, beti ikusi dute eta txiria akatxofa egiten, eta nik ez dut inoiz jakin egiten, eta orain sartu nez sukaldaritza eskola batean. Eta hor hasi geha pixkat gauza gehiukitzen, eta alkatxofa egiten ere ikasi ditet. Orduan orain nik ere etxan egite ditut batzutan. Belute egiteko eratzen dugu baratxuria lehenik, pixkat egina dagonean, olio botatzen dugu, eta irinakin rux moduko bat egiten dugu. Eta gero pixkanaka sartzen dugu egositako salda. Nahastuz eta landuz. Ez duek etxean ondo ulertzeko, belutea da besamel bat bezala. Baina, besamelari esna botatzen zaio eta kasu honetan alkatxofak egositako salda botatzen zaio pixkanaka. Eta belutea bukatzeko, perejila botatzen dugu azkeneko momentuan, horrek zapore ematen dio, kolorea ematen dio ere bai. Eta gero, enplatatzeko momentuan, gainetikan, gatzatutako urdaiazpiko jarriko diogu. Urdaiazpiko lontxak ere bai jartzen aldia, baina, bi aukera daude, bakoitzak nahiago duena. Joseba, mendakagu gure errezeta, bakizunen gauden, Irunen, Sánchez plazan, eta espero dugu ez bai zurekin hau hemen probatzea, hasi eskerrik asko denagatik, eta laizter arte. Haupa, Markel, gora horburuak eta indegenare bai, Ze txura, Bai. Txorrekin, urdaiazpikokin, ai ama. Bueno, besarka handi bat, eta gora gaztiak, ze ona, hemen, Beretan. Bultzatzen, betindako gurasoak. Bueno, gu gurean jarraitu behar dut, eta hemen dakau salda, eta enkoipia, hemen atankibelana. Bertan egoziko ditugu horburuak, bale? Eta ki honekin krematxo egingo dugu, bale? Hau martxan dakau, ezin hobe, limoi hauek listo, eta hau honea, bale. Ningo etena da, mikuita martxan jarri. Hemen jarriko etena da, plastiko txua, bertan luzatuta, ateako mamila, hemen jarri, benatxuak eta kendu dizkio, botako jo piperra utza, gatza, puntuan jarri, eta hori bai, ostutzea sartu behar dugu, gogortu, eta gero moztu izateko. Bale, hau nire kontu.
Eta zu horburukin nola infinibilia izen, hemen beste zeska prestatuta iretzako, bale? Inbezakena berdina. Puntu honetan jo iriste izenean, gero xerratu ingo izio, bale? Prejitzen jartzeko. Eta hori prejitzeko, ingoitena denik hemen, behitu, sartaila jarri, eta beste sartai bat jarriko ite bai hemen, eta hemen ingo deuna da, kurruskaria urdai azpikoana, bale? Venga, urdai azpikoa kurruskari jarri dugu, gero ikusiko dugu, igual hautza ingo dugu, gainetik botatzeko. Vale. Zerrak zen edozuz, lodiak, zelakoak? Nahiko finak. Ikusiko, ingoituken nahi, gaue bezala, utzituken bezala, gero ondo apoiatuko burua beraka, eta goiti bera, nina pare bat xerratuko zi, eta gero ik jarraituko xerratzen. Edarto. Vale, venga, zure kontu. Hau ingotena da hemen jarri, martxan, urdai azpiko kurruskariteko, badakizu ez dela energia gehiagi bihar, Energia asko jartzen badeu, gehiagik lehortzea, bat lehortzen baino, erreiten dira. Eta nahi du, lehortzia, kurruskari gelditzeko. Bueno, ugaitz, eta badakite bai, zuen lelotako bat, zuek bilatzen dezuena da, eraikuntzak, hori, ondo mantentzia, berua, ez ostutzia gehiegi, ez dakit. Bai, jasangarria. Jasangarriak izatea legila, ez da? Bai, hor badeko, hori da guretzako gauza natural bat arkitekturak bermatu beharko dela, ez? Eraikuntzak erosoak izatea, arazorik ez egotea ezetasun aldetik, eta aldi berean aldugun era efiziente da jasangarri bat. Importantia Euskal Herrian ezetasuna, ez da? Bai, baina ez dago arazorik, Ondo egiten badozun ez dago arazorik. Kontua da, sistemak eta ondo pentsatuta egon behar dela. Eta hor ez dago arazorik. Kontua da, hau danaz lan egin, era jasangarri baten, gure inguru giroaren eta ardurarekin, ez? Eta hor, bueno, hor gagoz proiektu batzukin, nahiko interesgarria dela gizarterako nik uste dut. Da, bueno, apurke. Hor egin dugu bat, etxe bizitza bat Urdai baien ikerketa proiektu eta auki gendula, eta gero gauzatu dugula, monitorizatuz, da ikuste dugu, ja etxe bizitzak lortzen dugu zela, horrengo etxe bizitza bat, 200 metro karratuko etxe bizitza baten, energia goi hau generatzen dugurten, konsumitzen dagoena baino. Bai, Urtean, energia. Gero, egia zen esaten duena, beti, ez da? Energia... Ez da galdu bihar, transformatu inbiar da, ez da? Eta zuek hori lortzen dezuen, nola lortzen dek? Jasangarritasun hori. Bai, lehenengo da behin esango notzun, ez galtzeko lan handi bat egin behar dela, ez? Eraikuntzak ulertu ze portaera dekon, ez? Aldanik eta ondoen egokitu eraikuntzaren forma horretara, eguzkean... Forma, kokapena, lehenoko baserria dez, iparraldea ikuste eta leio txiki bat garrizekak, eta gaur egun leio mordo bat, eta gero zetasuna, hotza, eta nire sartez egortikan, ez da? Hori da, osea, apur bat rekuperatzea izaera bioklimatikoa, portea bioklimatikoa, eraikuntzaren integrazioa gure kliman. Gauza oinarrizko bat, arkitekto batzutan galdu dugula, eta horrein asko. Eta, bueno, hori behin aukin da, ondo isolatzen dugu, programa ondo sartzen dugu, eta hor deko espare bakasun, nik uste dut interesgarria dela, bat dago Urdai baien, egin dugu Euskal Herriko lehenengo etxe bizitza energia gehiago generatzen dagoena, konsumitzen dagoena baino. Benetan, Bai, inkuso hor ikusi dugu monitorizatzen gabiz, eta kotxe txiki batek, elektrikoak, iaia bi aldiz gehiago energia konsumitzen dugu etxe osoa baino, urtean zer. Benetan, Karo, hor zer lortzen dezuek gehiago, eguzkiakin, ore bai aiziakin, edo... Bueno, lehenengo da behin, eraikuntza bera, egon behar da oso ondo isolatute, oso ondo egokitute eguzkiaren sarrerak ez larregi izateko udan eta neguan kontrolatzeko, ez? Bai. Da horien behin arkitektura oso ondo dagoenean, hori da importantena, gure kamioiek bizikleta bihurtzea. Ezen gara bile kamioiekin hiri barruan. Behin bizikleta bihurtzen dugunean, bizikleta hori elektrikoan ipingotzeko plaka txikitsu bat, ez? Nor bat zeon, adibidez, gamifikan, ez? Bueno, egon nintzen etxe biomekaniko bat, ez dakit nola zan. Eta egia zan, lehioak zeuden kokatuta, adibidez, txapela hola sekan ez da, eta neguan eguzkia mendikan jute zan. Eta orduan eguzkia sartu ite zan lehiotatik barroa. Baina udan gainetik anzetxean. Eta orduan ez zuen sartzen eguzkikan barroa. Hori da, parte bat, ondo integratute klimara. Eta lekua eta kokapena eta teiatu justua hori gertatzeko, ez da? Egia da, egoaldera begira hori da estrategia dela, mendebaldera ez da inerreza eguzkia bajatzen doa. Bai, geiztean nian beti sartuko zaik, baina egoaldea bai, ez da? Egoaldera, bai, kontuz egoaldeko eguzkiarekin eraikinak isolatzen badugu zen, gaur egun, eraikin askoekin topatu gara, gainberoatzeko arazoakin dagozela. Eta gero... Bero gehiagi, alegia. Bero gehiagi abuztuen. Dori inkusu gure kliman. Zan diot, paradigma guztiz aldatu da isolatzen da zigarenetik. Areke bai sekan gero, gelatxo bat sekan, sala peatuta zeola etxiai, hola, negutegi bat izango baliz bezala, hori udan negutegi hori irikita zeon. Eta ordun
etzan beroikan hortikan barroa sartzen. Baina negutegi hori neguan itxitezan, sartezan beruan negutegi hortan berotu itezun hor barrua, eta ateketa iriki, eta korronte beruak sortzen zituen etxe barruan. Hori da kasu bat. Estrategia oso interesgarri bat. Horrekin estrategiak ingabiz. Deko beste kasu bat egiten gagoz Araban, museo bat elektrizitate gabe, isolatute. Horren egin behar museo hor, eraikin baserri zar baten, barruen museoa sartu, baserri horren historia kontatu, eta museo horrek energia berak bakarrik mantenu behar dau, bai negu, bai uda, eta denbora guztian, ez teko elektrizitate kontxuferik. Eta hori izan guretzako erronkarik eta teknikoki orain arte esango gu, erronka bereziena edo erronkarik eta importanteena, bai. Eta azkenian, tak lehenoko baserritan, azkenian loko gauza pentsatzen zian, zatik ganetzekaen adibes estufa, estufa zua basekaen beko zua, eta hola, baina etxeon geho aire akondizionatua, eta holako historik, azkenian holako gauza kudeatu bertian ondoiteko, ez da historia. Ez dago zunen erramentarik, ez dago zunen makinarik, industrializazioa ekarri bazen potentzia horrek, ez dago zu besterik, hau da, zu basamortuan basago zen, eta ez bago zu nora joan, kaktusen atzera joango zara itzaleren bila, ez? Hori da, una logika apur bat berreskuratu arkitekturatik, eta jazta. Joseba Usalan esan dazu baiko dugula. Beitu, guain. Beitu, nik hori ere kiribildu jat, bazpare beste vuelta bat emango ziot, ondo itxita gelditzeko. Vale. Eta, haure basia vuelta eta vuelta. Hau organiko gotako du leheno bezala horbera. Vale, kuba pixkatiko. Oso ondo. Eta, hauek beitu. Pixkak egin dugu zoetemen atzekalde hau. Eta, guain ningo junadek, goiti bera, xafla nahiko, hola, ondo jarri, ez mostutzeko, bihatzigan eta goiti bera ingo duguna da, holako, xerratxoak ingo ditugu, bale? Oso finak ezin, bestela dana desmontatuko zai, bale? Holako xerrak, gutxo bera. Hola, sentimetros dila, hola, bale? Harto. Venga, hori zure kontu. Nigo jondo kiriguiko, hori, earki gatuko ikusiko zu. Gaina horburu ikusiko zu, mundu guztia beti, jandu, egosita, egosita gero albar dauta, beti normalen egosita eta gero ere bai leheno erreportan ikusten du bezala belutetxo batekin gozatuta, baina prejituta gelditzen dira, goxuak eta politak, kurruskaria eta ikusiko zu, gero hauek gelditzen dira hola irikita, zabaldu itea eta kurruskari gelditzen dira eta oso goxo gelditzen dira gaina. Bueno, eta hauetanak, asko burutu dituzue hola, o zuen erronkadak eta gehiago burutzia edo zein da zuen ideia? Gure erronka da gehiago eta gero eta gehiago burutzea. Hor gagoz gizarteratze lanean, jendeak ikustea posiblea da, baserri zar baten, era jasangarri eta eroso baten bizitzea. Hor dagoz, esango mezu hori herrira zabaldu nahian. Da, beraz, zueri eta eskertzen dugu mezu hori zabaltzen laguntza, ez? Azken ez da besterik, sentikortasun bat aukitea bai memoriakiko eta bai non bizigaren inguruakiko, ez? Eta, ikuste bai, etxeak sortzen dugu zen etxeak eta bizitegiak guztiz erosoak direla, beste paradigma baten gagozela, ez dagoela ezetasun arazorik, eta dana energia guzti hori era responsable baten, edo era erantzuko izan handikin kudeatu aldo gulen, nik uste dut, hori mezu horrekin gabiz, ez? Eta erronkak badeko guz, geroz eta gehiago, lanakin gustura gagoz, eta hori izan zan han lerroaretan arkitektura dutatu da, gero... Gero material atetikan, gero ere bai horra dibez, egurra, hor asko gertatzea leheno egurra asko zaintzezuela, goen dala lareun, bosteun, zeireun, itxasuan txikiteko, gure txekiteko, mostu, noiz, esa soitan, ondo lehortu, ondo jarri. Gaur egune esaten du ez dela inerreza olako materialak, igual ezin dela ez da lortu, ez da? Eta gero ere bai, bertako zuaitzak edo gertuen dauden zuaitzak, hobeto klimatatu diala bertako klimara, ez da? Ez da lainun igual lain urrutetik ekarretako zuaitzak edo... Gaina ez da jasangarria ere ez. Gaur egun topatzen gauzena gure kasuan da baso gehienak pinuan oinarrituta gauzela. Horren, egurren kasuen, baso horrek, produkzio sisteman sartzen baso horrek asko pinukoa dira. Eta horren enpresa oso potoloa daiko guz, batezbe bat, ez? Ibarran gelo inguruen. Eta horrekin badaiko guz gaur egun ez lehen besteko aritzesko zutabeak, baina egoinak eta sortzen ebezin sistema batzuk, edo beste enpresa batzuk bai, ez? Badagoz, azkein egurrezko, pinuzko hormak egiten dugu zela. Eta horrek oso material interesgarri ze dire. Osa, sistemak gaur egungo industriak, teknologia lagundu esku material tradizional bat, etorkizun oso potolo bat aukiten. Ezin dugu aritza horren bestera beli, ezin dugu zelako 1 urte itxaron, baina pinu bat 25 urtetan barriro deko gula hor, pisirik, ez? Pinuak kentzen dugunetik, barriro azten danera, materialik eta ia jasangarriena da. Ez? Ezuk arrizati bat apurtzen dozunetik, harria barriro azteko milioiek. Edo inoiz.
Baina, agurra, pinua badeko zu, 25 urtean barriro bere leku nokiko duzula. Gero esateko pinua pipila jateula eta beste guaina idia, beste pinu mota bat sartzen pipila ez zaiona sartzen daulako, ez da? Bai, bueno, nik horre ez naz oso aditua, baina, bueno, nik pinua komentatu dut, hemen gure gizartean paso asko pinuan deko gulako oinarrituta. Beste batzuk ukiko genuen zen, hobeto, baina, bueno, hori deko gaur egun, eta horretzen bai industria bat dago, eta hortik bai aldire sistemak egokitu. Horein, pinu batek aritzezko zutabean besteko kapasitateko zutabea izateko? Hainbeste ez, baina txiaz baserri mantentzeko nahiko igual, bai. Bai, edo bestera bat egindako sistemak. Oda, material bakoitza beren edo... Bai, eta gaina egurrak kontu hartu material bada bioraikuntzan, egituran deko materialik eta jasangarriena. Horben, egurra danetarako, ez dugu sartuko zimenduetan, baina ere ez hormigoia asko eraikina konstanteki leku guztietan, ez? Eta hormigoi zementuti dator, eta kontu hartu, Joseba, arkitektura, eraikuntza, CO2 emisio guztien 140 dala responsable. 140. Eta 140 horretan... Asko deko egiteko. Asko deko egiteko, ez? Da horretan, apurka bagoa sentanon hartan egiten, nik uste dut, bueno, joango garela... Eta gaur egun nahi ditu, bare bai, modan da hon, edo, bueno, modan da hon ez da hon, ez dakit, baina bai, herritako fatxada ventilada hauek, jut jartzen nahi diala leku guztitan, ez da? Ez dakit egur horiekin, bai, parketako egurrakin da bestiak eta denak isolatzen diala. Bai, bueno, hor dago gauza bat, eraikuntzaren eraginkortasun aldatzeko, kotxeetan aerodinamikoa egin behar duen moduen, eraikuntzan estrategia asko dagoz, ma importantena isolatzea. Da isolatzeko iruera deko guz. Edo barrutik isolatzen dugu. Bai, edo kanpotik. Barrutik lepoak entzen egaitu. Bai. Ja. Eta kanpotik sistemarik eta egokiena da, baina itxura aldatzen duzku. Dorien memoriarekin, guk esaten dugu, eraikuntza sarretan, da memoria eta ondare parte den horretan, kontuz fatxa kanpotik aldatzearekin. Beti ezin da, eta inoiz ezin da, ikusi barra zen eraikinetan bai, da zein egitan ez. Orokorrean, ondarea mantentza garrantzitsuagoa da. Claro. Barrutik isolatzen. Gaztelu batian ez diogan kanpotikan isolateko, bestela... Horia, ulertzen duzu. Hortik. Ados. Eta gero badaude beste material batzuk guantxe gertatu, dagoen dela gutxi Valentzia alde, no, ez dakize hor zu hartu duen horietako asko daude, ez da? Inflamabiak dianak eta gero bere arriskoa oso aislantia diala, baina arriskoa ere bai, ez da? Kasualiez, kasu horretan, zu hartuan parte horretan, aparte konvekzio fuerte sortu zala, ez? Izan zen, materiale hori isolatzeko erabiliana, materiale kontaminantea izan da, oso zute atletik oso zu hartzen emana, ez? Bueno, hor material naturalak badeko eser esan, baina nik nahi dutena filosofia trasladatu da, efizientzia energetikoa da bai, baina plastikozko etxeak ez. Horben, geroz, material naturalekin, gorretex batekin egotea, edo txubaskero batekin joatea mendira, ez da bardin, ez? Eraikuntza transpiroelak izatea, arnasa hartzea, natura barruen sentitzea, pinturak erakultzen den guzunak eta naturalak izatea, ikutzen dugun guzti hori aldanik eta naturalen izatea hor, neko zerrekin pilo bat, ez? Eta, bueno, niko... Izton triskantzak ere bai india, ikusten dezu dermente horre eraikuntza bat, jode, arraintzioteko nahi. Hori ikusten dut asko, eta ere baino gehiago ikusten dutena, eraikuntzak deko gula errestasun bat botateko, edo paisaiek aldatzeko, deko errestasun bat, gu gagozenean hor teknikoki gauzlan... Zubizar bat eta ez dakizeta beti, bota eta berret jagarri eta baserri bat, o gaztelu. Edo industriarekin. Industria gazau pasatu da pilo bat. Europan eko kasu pilo bat, industria barrura sartu dugu zela, universitariek, liburutegiak, eta mat. Hemen industria topatzen dugu, venga, botatzen dugu, igual grua gorri bat izten dugu, baina eraikuntza, kanpora. Nik horrek moteste min gehiago, ja, behituz eskatzen duten, bakarrik eskatzen dutena, behintzar mantentzea, ez, bizirik aukitea. Ez dena, Hainbeste kostatu zan hori, eta hainbeste... Eta gure partea da, historiaren partea. Ez nio danak mantendu behar dienek. Asko, bai, gure memoria da, gure identitatea da. Ez da danok okiko du txinako paisaia. Denok egon gara paisaia barren. Bueno, launak, hemen txe, kurruskaria prest dazkau, behitu. Hori gero txikitu ingo dugu, hola, urde espiko hau tzaiteko. Hoi, jartzeko gainen. Hau gero inberdeu birrinduta iragatzi, eta foa, ozgailuan dakau. Bitarten ingo duguna da, eider, unamunona jungo gea, eta ikusiko zue. Gaur dator, hortzetako pastakin. Garrantzitsua, guazen ikastea. Kaixo Joseba, Eider Unamuno naiz eta Eibarren gare, gertu osasun zentruan. Gaur, hortzetako pasta desberdinei buruz hitz egingo dugu. Guazen! Ze hortzetako pasta erabili behar dugun, buruko min asko emoten dutxue, badakit.
Guazen pausoz pauso ikustera nola erabaki ze pasta erosiko du. Zertarako da hortzetako pasta? Bueno, guk jan eta gero, hauan dakauzen bakteriak, hemen hortzen inguruan gelditzen dira, eta jateko hoien arrastuak ere bertan gelditzen dira. Hortzetako zepiluakin mekanikoki hau garbitzuko dugu. Pastak zertan laguntzen dozku? Pastak kimikoki hauek erretiratzen lagunduko dozku. Txantxarrik eta hoietako arazorik ez egoteko. Beraz, ez da akaso garbiketan dagoen gauzarik garrantzitsuena. Garrantzitsua zer litzake erabiltzen daun hori kaltegarrisa ez izatea. Lagundu bai, baina kalterik ez. Beraz, laguntzeko, zertan lagunduko dozku? Txantxarrik ez dauki eta hoietako inflamaziorik ere ez. Horrek, pixkat banatuko dau, erabiliko daun pastak aukiko dituan osagarrisak. Bai? Umiek adibidez, aukitzen dabe txantxar gehiago hoietako arazoak baino. Eta helduetan hoietako arazoak izaten dira prevalentienak. Goazen ikustera, pasta bakoitzak dauzkan osagai onak eta txarrak. Txantxarra aukitzeko tendentzia asko baldin badakau, txantxarra hau da, ezta? Hortzan gaineko kapa honetan eitzen dan zulo bat. Erabilideako ditugu, hortzan parte hau, gaineko azal hau gogorraua ingo daben materialak edo osagaiak. Zeintzuk dira hidroxiapatita, fluorra eta aloe vera. Eta bestalde, oiak inflamau gabe mantentzian nahi baldin baditugu, erabili leikeuz. Xilitola dauken pastak, oiek laguntzen dozkuelako hortzian gelditzen dian plaka hori apurtzen, eta baitxa salbia, kurkuma dauken pastak. Oiek inflamazio hau txikituko da bielako. Baina da badare beste osagai batzuk guztiz kaltegarrisak dianak osasunentzat eta bai hortzetako pasta eta bestelako kosmetika askotan ere erabiltzen dianak. Oiek ondo begiratu behar ditugu, ez ditugulako nahi, gure hauan eta gure gorputzean. Zeintzuk dira? Bueno, adibidez, triklosana. Petroleotik datozen PEG izeneko beste elementu batzuk. Parabenuak ere ez ditugu nahi, lauril sulfato de sodio ere ez dugu nahi, mukosak asko irritatzen ditu alako, eta bestalde kolorantiak. Kolorantiak ikusiko ditugu CI izenekin. Oso liozua da, badakit, horregaitzikan oin ingo dugu praktika txiki bat, eta ikusiko dugu pasta hauetako bakoitzak ze osagai on eta ze osagai txar dauzkan. Gauza garrantzitsu bat, guk etxean dakauna ikustian nahi baldin badugu osagarri onak edo txarrak dauzkan, eta tuboa bakarrik baldin badakau akaso ez duzku balio. Osagaiak kutxan datozelako, eta kutxa botata baldin badakau, hemendik aurrera erosiko ditugun hoietan fijaubiako gara. Bai, adibidez, lehengo honek ikusten dugu, lauril sulfato de sodio, irritantia esan du mukosentzat, kolorantia, CI, txarra, eta baita ere, sakarina. Sakarina ez dugu esan, ez talako berez txarra, baina sakarina, zertarako nahi du gure hortzetako pastak azukarra edo edulkorante bat aukitzea. Ez dugu nahi, beraz, ez jako interesatzen. Ia beste honek, beste honek beste hainbeste, dauka lauril sulfato de sodio, eta kolorante eta sakarina. Ia beste hau, honek dauka sorbitola, lauril sulfato de sodio, triklosan, debekatuta da ona leku askotan, eta kolorante bat. Ez dugu nahi. Beste honek adibidez, ez dauka oin arte esan ditugun ezer osagaitxarrik eta hidroxiapatita dauka. Beraz, oso aukera hon izango litzake, txantxarrak aukitzeko prevalentzia asko baldin badakau. Eta beste hau berriz, honek daukana da stevia. Gainontzeko osagai guztiak oso naturalak, kaltegarririk ez, stevia. Hori jarria dauko du pixkatxo bat balantzan. Bueno, orduan, azkenengo bi hauek izan leikez aproposenak familia guztientzako. Txiki, zein heldu. Bueno, eta gaurkoz, nahiko, urrengo baten, ia zerekin gatozen. Hau, paider, eta ze garrantzitsua egia esan, bai. Giro eta gehiago ikasi behar deu, letra txikik irakurtzen, zer dan baliagarria, zer rez, ze behar deun bakoitza gure aurako, eta egia esan, hortza garbitu, eta zeo zetxukunakin, baliagarria izatea egiten duen, ez da? Zu baserretan egiten duzun bezala, ez da? Alegintzen gara. Alegintzen gara. Bueno, hemen, indeuna da, horburuk bertaratean, gurina botako zu bertara, erdila, bale?
esne gaina eta ondo birrindu, vale? Zure kontu. Ederto. Vale, eta nik bestalde inbiarretena da, honea, urdai azpiko atea, hemen txikitnukoet, eta hau txengo. Igual ez dakit hemen, no? A ber, saiatuko naiz ondo gelditzean, bestela behitu. Hor guandikan pixka tepela dago, bestela, tabla gaine jarriko eta labanak taka moztukoet, eta listo, txukun geldituko. Bueno, Ugait, zein behar deu gure ondarek zaintzeko, gure baserri, gure irakuntzak txukuno mantentzeko? Nik uste dut lehenengo sentikortasun hori areagotu, ez? Ikusten dugun hori, ez auki erraztasuna, bota da barria hobeto gongo dela. Sarra askotan, barria baino askoz hobeto gongo da, edo ez nago esaten beti dagoenik. Baina bentsat sentikortas bat egin daztea. Ez dela zertan bota, ez dela beti merkeagoa, eta ez dela beti hobe. Nik animatzen otak izarteari da, nik Urdaibaien ikertzen dugu gehien bat. Bai. Segaitik ez dugu pentsatzen etorkizun baten, zeinetan trenez mugitzen gara, bizikletan mugitzen gara, metros, kotxea ez dago horren beste gure hirien barruen. Y basko mendik ez. Bueno, trena da. Trena, betxari, tren elektrikoa. A ber, no esazten gan moitzen, Trena da, baina. Horra diz, jode, nidakat Leonen, irutu zaitzen kiston polita gainea, garagardoen upategi bat, eta mehatxaritzaneko mineria baten, zehon, eta, jode, kiston lekua irutu zitzaiten. Gaina leku freskua, zuluan sartuta, kontatzei zuen historia nola izan zan bere guraso, bere aiton amonak, nola izan zian hor bertan langiliak, eta guain nola da honua, garagardotegi bat bilakatuta, eta ikiar, hori aprobetxatu, lehenoko zulo, lehenoko eraikuntza, lehenoko fabrika guare bai nola iristezan minera bertarata, eta nola zeon transformatu da, eta ze gauza polita. Eta transmititzen duzun hori, ez da importantea esan duzulako historia zen izan dan, zer ikusi duzun, bizial izan duzulako. Orden, niot, jakitea, identidea ikustea, historia ikustea, azkenean oporretan goaz zenien alde zarretara goaz, gune zarretara goaz. Berrendu, entzuten zaitu guta. Bori, goazela, ez dugu labana bota behar. Bestela narok egingo gauza bardina eta nahi izango bardina eta ez dugu jakingo zein dan gure kultura, ez? Guri gabe. Bueno, hor, bota ez zu hoi. Vale, hori de bai. Gurina gorde ingo de botgailuan. Beitu, gordeko tozgailuan, daia aldi berian ateako etena da hemen ostutzea sartu deun foa. Vale, hau berri zateu, Pare bat ordu, egun batetik beste usten badeu prest, hobeto, Vale, hemen dakau. Bitu, ze gauza errain deun. Urdai azpikoan ondarra. Hor baldakik, hor esatiken batek. Iri gustatzaltzaik. Hor buruak urdai azpikoaken, bai. Eta hor buru igabere, bai. Txilamar. Bai, bota, iragatzi honea. Hemen. Hauan bertan txeko, ez? Bai, hau ne kontu. Venga. Hori bota bertara. Oso ondo. Oidek. Mingaina bat hartuko ditan ondo harrapatzeko. Honea etorreko nauk. Hartu zuk. Vale. Eta hik horrekin zanpatu bain. Horrekin, bai, beraka. Horrekin ondo zanpatzea eta beraino sartu eta flexillo hain. Bueno, orduan ugait, zer inbiar da zahar berritzeko zerbait eta zer ez da inbiar? Nik inbiar esango eban, eltezaren eraikin horreri analizatu, irakurri eta mantendu ondo dagozen gauzak eta ez dagozenak aldatu. Nahi ez da. Dortik aurrera, egokitu zure proiektua, zuen behar izanetara. Bai, azkenien esaten duena, no? Azkenien errexin egiten du jendiak, ez da? Venga, bota, merkin hau gehatuko, eta venga, bai. Baina baserri bat, ondana 500 urte hortente, egurrak, bueno, taladru ezin dala sartu, eta hoi basura bota eta geho zea jarri, ez da? Joseba, gaur egun teknologia badekogu, behar duguna ondo aplikatu. Eta komplejoa da, baina aldenik eta ondoen aplikatu, eta gure baserretan gustora, eroso, eta etorkizun luze baterako aukitean. Ez baserre mantentzerren bakarrik, zuetxe bai, beste 100 urterako, edo luzarorako ondo gotea. Dudi gabe. Honi plastiko atea zio, behitu, ingo deuna da hola. Bueno, eta estudi joan, zer dazkazu, zer lan dazkazu guantxe esku hartia, zer egin nahi zeate? Hor gabiz, gazteluekin, 3 gaztelueko Araban konsolidatzen da balioa jartzen gagozenak, baserri zarrak bat deskonektatu behar dugune, zaretik, museo bat bihurtu behar dugune. Bai. Eta holako proiektu antzekoekin, orain beste badeko proiektu europear bat ikerkuntzarako. Guk ikertzen dugu eta aplikatzen dugu horrekin. Orduan konstanteki gagoz bi gauzak. Zenba laguntza dute hor lanian?
sei lagun gagoz, guztiak oso espezializatutak eraberritzen da jasangarritasunean. Hori da gure espezializazio. Mediku bat onkologian eta traumatologian egongo esan Bakoitza berian, ez da? Gu jatetxean bezala, gozo gintzan, bestia eragitan, bestia arraiakin, da bakoitza berian. Bueno, hemen behitu ze platerreara indaun, Hemen hau da, urdai azpiko ebila. Bueno, lagunak, hasteko eta behin, 1000 esker horreoteatik, zuri 1000 esker etortzeatik, eta honei, baki fuatxo eta lau, eta ez baino bitu lau, berola. Hemen urre pixka bat abertzen. Ondo, jauna. Bueno, agur lagunak, eta eskerrik asko horreoteatik.